kandelario, hilen bien ospatzen da, eta da kandelak, argia, bedeinkatuteko kantu bat beba, errezitatu kandelerio lerio esaten dana, eta kasureko Gerniken hori berreskuratu egin dabe, eta elizatik aparte be, herrian zehar egiten dabe, umeakaz eta holango ibilbide bat, eta holan. Lehen hau normala izaten zen, mesara doan jenteak hori kantetea. Eta hori zabal ibili da Bizkai osoan. Oituria da gure herrietan, Santageda bezperan, kantu erronda bat egitea. Hori ohitura hori nosti datorren eta nondik eta ez da errez jakiten. Ohituria da kantuen taldeak kantuen urten, ibilien kantau, batxerik etxe eta eskea egitea.